eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora azten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumarrako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ezalegoke, euskara ditzean, bere garaia niño, siniztu ezera. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa.
ene bihotz barruan argitu nuena. Ai Matilda, ai Matilda. Hemen gaude gu orain bertso hau abesten, bostako ikasleak irratia egiten. Espero dugu ondo guri entzutea, eta denok batera ongi pasatzea. Ari gara ikasten Euskal Herri mapa, mendi ibaiak eta isurialdeak. Triptikoa egiten ere ari gara, izango da guria aterpetxiena. Irratsaio hasteko badugu gogoa, ea egiten dugun zuen gustokoa. Sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herrialteko loturan eragin bezala, gure barneko grinak konpondu ditzala. Azareko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, alegin edo geratu beti zure barnean. Doinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Kaixo, egunon, hemen gaituzue astero bezala iskira-miskira irratsaioa eskaintzeko prest. Gaurkoan bosta gelakoa gaude hemen, irratian. Kanio, Luken, Libe, Kain, Telma, Peru, Ibai, Estitxu, eta aurkezle lanetan, Enai eta Nineun Maren. Hau guztia prestatzeko gela guztiak hartu dugu parte, naiz eta gaurkoan batzu bakarrik egon hemen. Irratsaio honetan gure proiektuaren zatitxo baten berri emango dizuegu, baita eguraldi, albiste, asmakizun, agenda eta hainbat gauzen artean urtebetetzeak ere. Bukatzeko joan den asteko irabazlen berri ere emango dizuegu. Hau guztia abesti politez apaindurik eskaintzeko prest gaituzue. Beraz, 3, 2, aurrera ekipo! Azteko Euskal Herriaren proiektua lantzen ari garen zatitxo bat aipatuko dizuegu. Aurrera, Peru eta Estitxu! Kursoko hasieran Elgoibarko herri eskola 5. mailako ikaslek bideo bat bidali ziguten gaua pasatzera joateko proposamen desberdinak topatzen eskatuz. Horretarako, hainbat aterpetxe desberdinetako informazioa topatzen hasi ginen Euskal Herriko probintzia desberdinetan. Lantzen ari garen gaiarekin lotuaz. Aukeratutako aterpetxe 5 izan dira, Zuhatza, Irrizalidan, Beizama, Lurraska eta nola ez Arantza. Azken horretana LH5 urriaren bukaeran joan ginelarik. Aterpetxe hauen informazio guztia biltzeko triptiko desberdinak osatzen ari gara. Taldika eta ondoren emaiez bidaliko dizkego Elgoibarko eskolakoi, gustukuen dutena aukeratzeko eta beraiek bertara joan daitezen gaua pasatzera. Tripiko horretan aterpetxeren kokapena beretarako mendi eta ibai ezaguneak, klima eta egin destezken ekintzatzen berri eman digu. Informazio hori Elgoibarkoek aukera egoki bat egiteko nahikoa izanik. Esan bezala, gu Arantza joan ginen, Nafarroaren iparraldean kokatutako herri txiki eta euskaldun batetara. Bertan gau bat pasa genuen eta hainbat ekintza ere egin genituen. Horien artean, arbolismoa, mendibuelta, herrian zehar ginkana bat eta nola ez, gaubela, pijamen desfile eta guzti. Oso ondo bikote, ederki pasa genuen, bai!
Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Agur eta hore Euskal Herriari, Lapurdi Baxena Barzibelo gainari, Bizkaina Gipuzko eta Harabari, Zazpiak bat besarka lot beitez elgarri. Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun, guziok beti gauden gu euskaldun. Zer iruditzen zaizu oraingoan Zumaian erabiltzen ditugun hitz berezi batzuen berri ematen badugu? Ea asmatzen duzuen zer esan nahi duten, aurrera Peru, Ibai eta Kanio. Zapero, oloei eta txerri jaten emateko egiten den oreari esaten diogu. Zaperoa Zumaian eta inguruan. Zaiarekin eta arto irinarekin egin ohia da, baina batzuetan patata salak edo antzekoak ere nazten zaizkio. Txampero, olatuak txampan hartzeko balio duen zurezko oholari esaten zaio Zumaian eta inguruan, txamperoa. Trapaia, bat-bateko hasieran eragina sortzen den itsaskirria edo trapaia estropadetan arraunlari trebetuenak nahi izaten duten itsas zabaleko giro aldakor bizia. Dindirrin, sudurrari dario muskira edo muki urari esaten diogu Zumaian eta inguruan. Dindirrina, gaztelaniaz mokita edo mokillo, eta Bizkaialdean asko erabiltzen da. Mukiari bakarrik ez, zintzilik geratzen diren arropa zati eta antzekoei ere esaten diete. Gaztelaniaz kolgajo edo pingajo. Konpite, azukrez egindako goxoki txiki batzuei esaten diogu Zumaian eta inguruan konpiteak. Gaztelanez konfit esaten da, eta hortik omen dator gaztelaniazko konfite ere. Naiz eta jendeak gozoki bezala ezagutu azukrez eta beste osagaieren batez egiten den orea da. Galipot, hondartzetara iristen ziren pinporta beltzei esaten diegu Zumaian eta inguruan galipota. Txiliku idazle zarauztarrak Antigoaleko historian dioen bezala bikearen antzeko gailun ia beltz eta likatzu bat da, petrolio egurra edo arkatza destilatu lortzen zena, eta hainbat erabilera zituen, kutxa eta ontziak impermeabilitatzea, horien artean kaleak asfaltatzeko erabiltzen da, baita ere harriekin nahazita. Zeit berezi eta politi dugun Zumaialdean, eskerrik asko! Libre, belarretan
Oraingoan giroa alaitzeko asmakitzun batzuk botako ditugu. Aurrera Ebai eta Kanio! Zein itotzen da sagarraren hasiarekin? Zer da? Zizarea! Ez da dendari, ez da dantzari, berak prestatzen ditu gozari eta afari. Zer da? Sukaldaria! Hanka bat du baina ez da ibiltzen. Zer da? Lanpara! Euria egiten duenean hasten da, eta eguzkia atearatzen danean desagertu. Zer da? Putzua! Nire lagunik onena aura da, baina gehiagri emanez gero hil egiten naiz. Zer da? Landarea! Ez dut inoiz ezer galdetzen, baina denei erantzun eskatzen diet. Zer da? Galdera! Ez daukat gurpirik, baina bidean barrena eramaten zaitut. Zer da? Mapa! Oroitzen naiz lehen txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Lehen bostetan jolas parkian, ontxosnako holtza gainean, zelako sortian eria, betikuekin jarraitzia. Berezitasun hauek alde batera utzita, goazen aste honetan Zumaian izan ditugun albisteen berri ematera. Aurrera, Telma! Asfaltatze lanak direla eta Larretxeko hainbat kale itxita egon dira aste betez. Baina bihartik aurrera betiko moduan ibili ahal izango da ibilgailuekin Larretxeko auzategian. Abenduaren 24ko arratzaldean, gabonetako abestiekin beteko ditugu herriko kaleak eta plaza txokoak eta iskinak, gabon koruak. 5 intxegu egun antolatu dituzte, abendurako. Antolaketak lagungarri izan dadin parte hartzaileen galdetegi bat betetze animatu dituzte. Eta asteko agendaren berri Lukenek eta Libek emango digute. Azaroak 29an larunbata Zumaiena ikastetxean dantza emanaldia egongo da, Lucia Lakarraren eskutik, Fordlandia orkesten. Azarako 30an zinema egongo da, 7etan Aitamari aretoan, Sableors kapitaina eta Greleko kondesa, nahi duan erentzat plan polita. Oso ondo, eskerrik asko informazio guzti honengatik. Orain, gaur ospatzen dugun egun bereziari buruz hitz egingo dizuegu. Emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. Aurrera, Telma, Luken eta Libe.
Balakizue zergaitik izendatu zuten azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako eguna? Eguna Dominikar Errepublikak proposatu zuen, eta beste 60 herrialdeek babestuta 1989 urtean Nazio Batuen Erakundeak Biltzar Nagusia egun hori ofizialki ospatzeko erabaki zuen. Baina zergatik proposatu zuten egun hori, zer gertatu zen egun horretan? Egun hori Mirabal aizpen hilketa oroitzeko aukeratu zen. Mirabal aizpak Dominikar Errepublikako 3 ekintzaile politiko izan ziren eta 1960ko azaroaren 25ean Rafael Trujillo diktadorearen poliziak bortizki hil zituen. Urte horretatik aurrera emakumeek talde mugimendu feministak data hori hartu zuen emakumeengana indarkeria sexistaren aurkako eguna bezala. Mirabal aizpen hilketak samin sentimendu handia sortu zuen herrialde osoan, baina gertakizuna giza dointasunarekiko errespetua eta emakumeekiko errespetua aldarrikatuko zen mugimendua piztu zuen mundu osoan. Zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik aski da oiuka plantatzeagatik denontzat eredu zaretenengatik mundua iraultzen duzuerengatik beldurrak usatuz kantuan jotake bada zer eskatu aldarrikatua zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi badi patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki inork begiak itxi ezkero jaiki jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero jaikutzen gaitu. Jarraian, azaroaren 25etik abenduaren 1 urteak betetzen dituzten lagunen berri emango digute Telmak eta Libek. LH4D gelako Irene Badiola azaroaren 30ean 9 urte beteko ditu. LH4D gelako Raquel Díaz abenduaren 1ean beteko ditu 9 urte. Eta egun berian LH4D gelako Akrama Krekezek 11 urte beteko ditu. Gure gelako Ibai Aldai azaroaren 27ean beteko ditu 10 urte. Eta gaurko egunez Enai Huertosek 10 urte betetzen ditu. Aupa nahi eta zorionak denoi, musu handi bana guztioi!
Eskerrik asko guztioi, orain ekainek eguraldiaren berri emango digu. Gaur egun osoan zehar eurira egingo du, eta temperatura gehienez 11 gradutakoa eta gutxienez 9 gradutakoa izango da. 30 km/h haizea izango dugu Zumaian, eta haizea ekialderantz joango da. Gaurko haizeko 8:13 atera da eguzkia, eta 6:20 gutxietan joango da. Bihar ere egun umela izango dugu, eta gehienez 9 gradu eta gutxienez 8 gradu egingo ditu. 26 km/h haizea izango dugu, eta jakinez garela euriaz libratuko. Beraz, ez ahaztu aterkia. Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, eurin orkez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu naitot, gaurkoan gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan hasten nazi, dantzan kalien, danak begirege, eurize da, eurize da, zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan, aski sentitzen azti, busti-bustike, da guretan da goitik bera, ustaritzen zen gazteizen, bardin jausten direk, Eta orain, adi, gaurko lehiaketaren txanda iritsi da eta aurrera Luken eta Ekain. Hau da, 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Zein aterpetxera joan ginen LH bosteko ikasleak? Berriro diot. Zein aterpetxera joan ginen LH bosteko ikasleak? Eta hau 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Aipatu Zumaiako 2 hitz berezi. Berriro diot, aipatu Zumaiako 2 hitz berezi. Gogoratu erantzun txukun-txukuna LH bosta gelara ekarri beharko duzuela, zuen izena, abizena eta gela jarriz. Eta orain aurreko asteko irabazleen berri emango dizuegu. Hau urduritasuna ez da... Hau izan da 3. eta 4. mailakoen artean irabazlea. 4ko Jare Manterola izan da irabazlea, erantzun zuzena Iratxe Plazaola izanik. Eta 5. eta 6. mailakoen artean, LH6B gelako Amets Aldai izan da, erantzun zuzenetako bat 2 minutu sortzak garbitzea egotea eta azukre asko ez jatea izanik. Zorionak bioi! Sasietara guztien gainetik, mundua gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea xufestan sumendiri. Agur esateko unea iritsi da. Hau izan da 5 taldeko neska mutilak prestatu dugun saioa. Mi esker guztioi zuen arretagatik. Gogoratu datorren astean 5 gelakoak izango ditula beraien irratsaioan. Zuen gustokoa izan delakoan beste bat arte, aio! Aio! Aio, aio, chorizo plan-plona! Aio eta lasterake. Aio, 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 izan ongi dena. Ongi, ongi, mari, bondongi, bondongi. Aio, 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 gure lagun onak, nork nahi du musu goxo bat. Marru bizkoa, Chocolatezkoa, txeko marru bizkoa denontzat. txiki
Napolgan